Gaurko mobilizazioan salatu nahi dugu, Eusko Jaurlaritzak aurrekontu proiektuan egiten dituzten murrizketak arlo sozialean, batez be. Salatu nahi dugu larrialdi sozialetarako laguntzak honetarako aurrekontua eskasa dela, bebai lanbide aurrera ematen dituen programak diru gutxi sartzen dela. Adibidez, murrizketak egingo dituzte, pobrezia gora egiten ari du, eta Eusko Jaurlaritzak RGI delakoan murrizketak egingo ditu, eta murrizketa hauek izango dira baldintza gogortzen, eta horrela milaka familia kanpo geratuko dira. Hau gertatzen ari da, pobrezia gora egiten duen momentuan. Beraz, salatu nahi dugu egoera hau, eta krisi egoeretan arlo sozialean gero eta diru gehiago sartu behar dela eta ez gutxiago.